Bestela, herri honen oso gauza interesgarriak galtzen direlako. Hau da, euskaraz bizi garen jende mordo bat gaude Euskal Herrian, euskara hutsean bizi garenok ere bai, eta orduan, euskaraz ez dakien batek hori guztia ez du ulertzen, horren berri ez daki, ez da? Orduan, horretarako bakarrik nik ustetia, arrazoi bakarra nahikoa dela horretarako, ez da? Hau da, zehozer galdu egiten du euskaraz ez dakienak. Nik euskaraz dakit, erderaz dakit, frantsesez zehozer moldatzen naiz, inglesez pixka gehiago, bueno, harrapatze ditut, baina nik euskal telebista jarri, ETV bat jarri, eta Andoni Aizpuru eguraldia ematen ari bada, eta euskaraz ez dakienak, ez ditu lertuko horiek, ez nabardura horiek guztiak, nik emandako informazioa, esakerak, eta hori uste dut nahikoa motibo bat dela, noski ez, euskara ikasteko, eta noski, hau Euskal Herria delako, eta euskara den herri baldin bada, euskara ikasi eta erabili beharko genuke.